Nola hasten da zure eguna animiten? Zer hasten da? Nik uste jende guztien moduan, ez? Esnatu ondo, gozaldu, animaliak atendi du, etxean zeu zerin behar badet, egin, eta gero zein zartu da. A ber, Mari, gorringo, pasa kanpora. Ez, hauz bitx, pasa kanpora. Frida! Tostos! Frida! Kaixo, Frida! Ze moduz, hau da Frida, eta hau Maimur. Eta beste dira zuzekuazez, bai? Hola, guapa! Bueno, ni baserrikoa naz, nire gurasoak bazeuzkaten baserrixa. Ni gustatzen zait esnatzea eta lurra zapaltzea. Askatasunarentzako da hitzea benetan sentitzen dezuna. Orduan azkenean nago, nik nahi dodan moduan, ez? Hori ez grabatu. Bale? Frida! Zer polita! Ogi gozo daukat. Bale, bukatu da, Bueno, badakit ez dela bukatu, baina nire... Bai, nik uste, hemen biziko gaela, de puta madre, baina nik uste ere dauzela... Ez da, asko narrak eta olakuk, eta uste dut begiratu behar dut, oizegatik, oioak falta zaizkit. Pasa kanpora? Venga. Bi oio txiki falta dira. Super majoak zian. Bat maju deitzen zan eta bestea ez daukan izenik, baina... Ez dauz. Ez daukat hori gexo, Batzu imagineu, egotea hemen bakarrik animaliekin zeuk esaten dezun moduan, eta... naturan eta bapatean topatzea, ez dakizen bat, imagineu, emanaldi bakoitza 260 edo imagineu. Baina gustatzen zait, nik hasi nintzen aktuatzen 14 urtekin. Eta, hori da nire bizitza, bisak dira nire bizitza, ez? Nire bidea. Ra, ra, ra! Erakutsi digute behar degula izotgailua, behar degula mila gauza ez degunak behar. Ikusten duzu zer daukat hemen, ez daukat ezer. Orain etxean behar dezu kriston nebera eta ez dakitzen. Eta saldu digute edo behar deguzela... Bordetan eta hola, ja dramat igual ze 8 urte. 8 eta urbarik eta argindar barrik eta... Oiez, berbaitzen nago! Eta horrek erakusten dit, bizialdegula benetan gauza askoz be gitxaokin. Naiz eta jefea esan du grabatu dezakezuela? Nirekin etxe egin behar dezuen. Eta hau da txandala. Bale, listo. Guazen.